Irautza alaire. Garai bateko aldarria. Aldarriko bi esapideak zertxobait debaluatuta ez ote daude. Batez ere, bien artean autua egitearena. Oso aspaldian, ezkutuko borrokan emilera, kide bati esan ohi nion, irautza eta bizi. Omentzen dugun Jose Luis Alvarezen parrantzaren belaunaldiak hilzorian zegoen herri baten taupadak entzuteko gaitasuna izan zuen. Garai hartan, oraindik, irautzak bat-bateko prozesu azkarrak ziren munduan. Egoera errotik aldarazten zutenak. 1783ko Frantziakoari erreferentzia eginez, edota 1917ko iraultza sobietarrari. Kubakoa burutze hartzen eta Argeliakoa gertatzen ari. Ez da berdina revoluzion eta iraultza. Lehenak, garabidean dagoen prozesu bati abiadura handiagoa ematea irudikatzen du. Astapenean, hitzak planetek egiten duten ibilbideari egiten zion erreferentzia. Zerutik lurrera jatxi ondoren, gizakion aferei buruz aritzeko orduan ordea, beste esanahi bat adierazteko erabiltzen hasi zen. Egoera baten erabateko aldaketa edo aldaketa nahia. Euskal itzulpenak aldiz, baserri munduaren ezagutza duenari, bestelako irudia ekartzen dio gogora. Goldearekin azpikoa gainean jartzea dakarren laborantza jarduera. Beraz, euskal hiztunarentzat argi dago. Azpiko klaseak goian eta goikoak behean jarri behar dituen prozesua da irautza. Egokia da irudia. Eztabaida filosofikotan sartu nahi ez duenarentzat. Besteontzat, kontzeptu horrek arazo badauka bere baita. Azpian dagoena goian eta goian dagoena azpian jarriz gero, goikoak azpiko bihurtuko lirateke eta azpikoak goiko, irautza berri baten esperoan. Ze gertatu da azken 60 urteotan Euskal Herrian? Orain artean, aitegi izan dugun moduko irautzarik ez, zarantzarik gabe. Kartzelatik ateraz geroztik igaro den ia urtebete zoragarri honetan, maizxotan entzun dut, ez ditugu gure helburuak bete. Hasieran, txantxetan erantzuten nien egitate hori adierazten zidaten ezkorrei. Eskerrak esaten nien, zer egin behar genuen bestela, aspertu? Gure irudiko, gure gurasoen belaunaldikoek herri honen iragana aztertu eta ulertzen saiatu ostean, hipotesi bat proposatu ziguten. Zazpi herrialdez osatutako aberri euskaldun eta berdintzaile bat eraikitzea. Eta Gernikako sugarretan putz egin, edo nahi bada, Gernikako sugarretan zuzia piztu eta gaurdaino iraun duen bizi oldarraldia eragin zuten.
horrelako irautza gertatu da Euskal Herrian urteotan. Ez azpikoa goian eta goikoak azpian jartzen dituen horietakoa, baina bai, hilzorian dagoen aspiratua bizira ekartzen duen horietakoa. Ez dugu independentzia eskuratu, ez da sozialismoa ere, hori egia da. Baina hilzorian zegoen gure herria berrekistea lortu dugu. Amestu gabeko errealitate ukigarria daukagu. Eta hitz huts zirenak errealitate bizi dira gaur egun. Euskara, independentziaren aldeko borroka, sozialismoaren edo gizarte berdin baten aldeko borroka, eta batez ere, garai bateko hipotesi horretako zazpi probintziak barnebiltzen zituzten lurraldeen egiturak eta berri bat. Euskaldunon historian, inoiz ezagutu gabea eta garrapinerako aukerez betea. Duela 40 urte, frankismoaren ostean isten saiatu ziren atea, parez pare irekita daukagu. Iragan borrokaren sugarretan putz egin eta hipotesi eraginkor berriak jaugitzeko esperoan. Gure gurasoek, borroka hasi zutenean baino 11 aldiz prestakuntza eta ezagutza handiagoa dugu, gure herriaren aldeko aleginean ari garen. Eta zer esanik ez, belaunaldi berriek. Joshua Fishman, soziolinguistikari zitzaio, hitza armada daukan dialektoa dela dioen esamoldea. Harri hori tiraka esan daiteke, armadarik ez duten mintzairak desagertu egiten direla. Askoren interesgunea da euskararen jatorriaren misterioa. Niri egia esan ez zaita inbeste axola. Askoz ere interesgarriagoa zait bere iraupenaren misterioa arakatzea. Aro berrian, nola eta zergatik eutsi zioten euskal hiztune lurralde batzuetan eta zergatik ez beste batzuetan. Eta batez ere, 20. mendean zergatik porrot egin zuten zoritxar igarle guztiek. Txillardegiri ez diote barkatzen bere euskararen aldeko erabateko konpromisoa. Esan nahi dut, etaren sortzaile izan zen Txillardegiri. 21. mende honetan, gure iragan hurbilari buruzko errelato ofizialean, gertaera eztabaidaezin hori ontzat emango balute, eguzkia lurraren inguruan itzulika dabilela esaten jarraitzen duten negazionistek, onartu beharko lukete, misterioaren azalpena ez dela hain misteriotsua. Ezin da esan, zigor gaitzaketelako, baina nik Galileok bezala esango nuke, eta sortu zuen belaunaldiak jarri zuela euskara salbabidean. Gure gurasoek esan da dakit, Jose Luisek gaztetan etzekiela euskaraz. Eta behin ikasi zuenez geroztik, ez zuela onartzen gaztelaniaz hitz egin zekioten. Taliban bat, hau bizi belarri pres bat abalalet, eta etzen bakarra noski.
ez diegu inoiz merezi bezala eskertuko. Hilik daudenei, esan nahi dut. Biziri daudenei ordea, oraindik behar bezala eskertzeko garaiz gaudela iruditzen zait. Ez zirelako laguntzaile edo bigarren mailako militante izan. Antolakunde batek behar bezala funtziona dezan, ez dagoelako bata bestea baino garrantzitsuagoa den elementurik. Eta iraultzaile izatekotan, alegia, desberdintasunik gabeko gizarte baten aldeko, nolatan egin desberdintasunik borrokalarien artean. Ez bada, belaunaldi oso bat omentzeko aitzakia gisa. Herri zaharra hilzoritik salbatu, eta iraultzak izatear baten bidez, mundu berdinago baten alde borroka egiteko prestatua dagoen Euskal Herri berri hau asmatu zigutelako. Minesker. Thank you.